Ongi etorri Bidebarrietako liburutegira. Goazen barrura. Hau Bidebarrieta da Bilboko udal liburutegien sarearen liburutegi nagusia. Alde batetik zaharrena delako, beste alde batetik dokumentu gehiago daukagulako, eta baita hemendik antolatzen ditugulako dokumentuak kontsultagarria izateko aldez aurretik egin behar ditugun lan tekniko guztiak. Hau da, katalogazioa, sailkapena eta bar. Erakutsi nahi dizuedana da zertarako etorri liburutegi batera eta zelan erabili. Liburutegi baten aurki dezakeguna da, batez ere da informazioa. Mota guztietako informazioa, adi guztietako informazioa. Eta nola eskaintzen dugu informazio hori? Zerbitzu batzuen bidez. Lehenengoa, kontsultarena. Liburutegietara, etor zaitezkete, liburutegietan bertan dauzkagun dokumentuak kontsultatzeko. Baina badaude beste zerbitzu batzuk, adibidez, maileguarena. Mailegu zerbitzuaren bidez, erabiltzaileek eraman dezakete etxera, bai liburuak, bai DV-ak, bai CD-ak. Etxean bertan, irakurtzeko, ikusteko edo entzuteko. Eta gero badago beste bat informazio eta erreferentzia zerbitzua. Zerbitzu honen bidez laguntzen diogu jendeari behar duen informazio hori aurkitzen. Liburutegi publiko baten muga da jendeari informazioa akzesiblea egitea. Eta hori oso importantea da. Beraz, herri liburutegiak eta liburutegi publikoak zerbitzu demokratiko importantea da. Orain, erakutsi nahi dizuet gure web orrialdea. Eta kontutan hartu behar duzue, liburutegi guztietako katalogoak jadanik interneten bidez kontsultagai daudela. Unibertsitateko liburutegiko katalogoak, gure kasuan adibidez, EHUko liburutegiko katalogoa, Deustuko Unibertsitateko katalogoa, Arte Ederretako museoaren liburutegiko katalogoa, Guggenheimekoa eta bar. Kontsulta eta irakurketa gela da. Ona, jendea sar daiteke inolako baldintzarik gabe. Jendea sartzen da, hartzen du behar duen dokumentua eta sartzen da kontsultatzea. Eta gero bai informazio eta erreferentzia zerbitzua, lehen aipatutakoa. Badaukagu, lankide batek, guri laguntzeko behar dugun informazioa bilatzen. Eta zeintzuak diren hemen dauzkagun dokumentuak, entziklopediak, hiztegiak, urtekariak, atlasak eta gai desberdinetatik esku liburuak. Gela honetan ere badaukagu hemeroteka. Gaien arabera, zailkatuta daude eta kokatuta daude dokumentuak, aipatzekoak dira bai, aztergaiak, hauek dira oposaketak prestatzeko gaiak. Aipatu nahi dut bai atal hau. Hau da bertako funtsa. Bilbon argitaratzen diren dokumentu guztiak, Bilboari buruzko argitaratzen diren dokumentu guztiak edo bilbotarrek argitaratutako dokumentu guztiak. Herri liburutegi bat edo liburutegi publiko baten helmugaen artean ere badago bertako funtsa on bat izatea. Ikusten duzuen moduan, mota guztietako dokumentuak, arkitektura, artea, osokoak erabiltzea, gidak, historia eta bar. Hemeroteka zerbitzuaren barruan, gaurko prentza eskaintzaz gain, eskaintzen dugu atzeratzen geratzen den prentza.
atzeratuta geratzen den prentza, paperez gain badago beste sistema batzuk gordetzeko. Mikrofitza, badago beste bat mikrofilmak, eta hau da mikrofitxak irakurtzen duen makina. Gure liburutegietan ere, hau bezalako dosierrak egiten ditugu. Kasu honetan, hasteko lan eskaintza. Guk egiten duguna da, agertutako lan eskaintza guztiak fotokopiatu eta dosier bat osatzen dugu, jendearentzat erosoagoa izateko lan eskaintzen kontsulta edo. Dakizunez moduan, San Francisco auzoan emigrazio ugari dagoenez, badaukagu zerbitzu berezi bat. Hau da munduko prentza izenekoa. Inprima dezakegu eta guztiz doainik da. They can't dig what they can't use. They stick to the set to be much less abused. Say, I know little. Lord, I do know little about it. I know little. I know little about it. I know little about love. Maybe I guess it was. Aipatutako zerbitzuen artean, badaude bi, erabiltzeko guztiz beharrezkoa dena liburutegiko bazkidearen karneta izatea. Hau da, maileguarena eta didaktekarena. Guztiz doainik da eta karneta lortzeko bakarrik beharrezkoa da eskaera bete eta nanen fotokopia bat. Herri liburutegietan informazioa eskaintzeaz gain badaukagu beste bete behar bat edo helmuga bat oso importantea dena bai. Eta hau da, irakurzaletasuna eta ekitaldi kulturalak suspertzea. Areto nagusi dotore eta eder honetan, ekitaldi kultural desberdinak eskaintzen ditugu eta antolatzen ditugu Bidebarrieta Kulturgunea izeneko zerbitzuaren bidez. Adibidez, Unamunoren eguna, Gabriel Arestiren eguna, Blas de Oteroren eguna, Angela Figuera Aimeritzen eguna, Olerkiaren astea, eta gero badago aipatzeko beste programa importante bat, literaturarekin solasaldiak. Eraikuntza hau Bilbo hiriko historiaren barruan inportantzia handia izan zuen. 1880ean inauguratu egin zuten. Eta arkitektoa izan zen Severino Atxukarro. Berak ere egin zuen Febeko geltokia edo Deustun dagoen bidarte eraikuntza. Estiloaren aldetik, estiloa da eklektikoa. Hau da, estilo desberdinetatik hartutako ezaugarri desberdinen artean nahasketa bat egin zuen eta estilo eklektikoa sortzen da. Modan zegoen estilo arkitektonikoa izan zen. Arriagantzokia estilo berberean eginda dago, Foru Aldundiko jauregia edo udaletxea eta beste eraikuntza batzuk, garai hartako eraikuntza batzuk ere estilo berberean eraikita daude, estilo eklektiko.